Agurtzarne, arregi letamen diren familia, lagunak, agintariok, herritarrok, arratsaldeon guztioi. Aitorren hizkuntza harra kantuarekin ekingo diogu gaurko ekitaldiari, familiak hala hautatu duen kantu bat baita, eta bueno, bide batez eskatuko dizuet, eskaerekin hasiko dugu gaurko ekitaldi hau. Gutxienez lehenengo eta hirugarren estrofarekin ia ber animatzen zareten Arrasate musikaleko kideekin kantatzera. Gaur, azaroak 10, memoriaren eguna daukagu. Eta Arrasateko pleno, udaleko pleno aretoago nagusian batu gara, Agurtzane Arregi Letamendi oroitzeko eta hari aitortza egiteko. Ekitaldi honekin, Arrasateko udalak 2018an abiatu zuen memoria eta aitortza bideari jarraipena eman nahi diogu. Agurtzane Arregi Urruñan bizi izan, baina arrasatearra zan. Eta bere memoria berreskuratzeko lan honetan, eta Agurtzane Arregi nor zan hobeto ezagutarazteko, familiaren izenean Izar Etxabe Arregik hartuko dau hitza. Izar, mesedez. Omenaldi hau, edo omenaldi honetarako deitu zigutenean, galdetu ziguten ea ze kantu nahi genuen. Eta egonitzen pentsatzen, eta ez zitzaidan ezer okurritzen. Ohartu nintzen ez nekiela nire amari zer gustatzen zitzaion. Eta horretarako bi arrazoi nagusi daude. Bada, berrogeta lau urte pasadirela, eta bestea da oso gaztea ginela. Orduen ni zarrena naiz eta 13 urte nituen garai hartan. Orduen pentsa dezakegu, 13 urte, baina gauza da ama oso gutxi ikusten genuela, batez ere lan asko egiten zuelako. Orduan lan asko egiten zuen alde batetik horrelako asalako oso garbosa eta bestalde beharrezkoa zuelako. Beharrezkoa eta aukerarik etzuelako izan bizionetan. Gerra osteko Arrasaten sortu zen eta miseria gogorra ezautu zuen. Eta gero iparraldera joan zanean ere miseria horrekin jarraitu zuen. Eta esango dut txarrago familia etzuelako bere ondoan. Eta lana egiten bazuen ere zan bazuelako ideia bat. Eta da, anai arreboi, bizi hobea ematea, berak izan dako baino, bizi hobea izan genezan.
Orduan, anekdota batzuk baditu tamari entzundak, dirurik gabe nola bizi izan zan, baina bat daukat gogoan oso unkigarria egiten zaidalako, eta dago nire tio Iñakirekin lotuta, eta gabonak ziren nik lau urte bete berri nituen, nire aizpak bi, eta ama aurdun zegoen, zazpi jabete jabeteak, eta aita kartzelan zegoen, eta ama bakarrik zegoen, eta esaten zuen arrautzak bakarrik zituela. Orduen, aizparita niri arrautza bakotxari arrautza bat eman, eta hoera. Eta hor, nun atea jo zuen, eta Iñaki agertu zen. Orduen, garai hartan, denei ezitzaien pasaportea ematen, baina Iñakik bazuen, baina Iñakik ere bazuen familia, eta gure adineko aurrak zituen, baina hala ere, utzi egin zuen bere familia, bere koñataren gana joateko bazekielako koñata bakarrik zegoela Gabon horietan. Eta nire amak zuen hori horrelako sentimendu bat Iñakirentzat, eta Iñaki noski dakitzuen bezala, hil egingo zutena geroago ere, eta hil egin zuten, bera ere zen politikan sartu, hil egin zuten mina egiteko, alase nahi egin nahi izan zuten, eta mina egiteko familia bati eta herri bati ere. Atentatua izan zenean, Donibane Lohizunen, jadanik aita amnistiatuta zegoen, eta Arrasatera etortzen zen. Eta gainera, jende horrek aukera izan zuten aita bakarrik, aitaren aurka bakarrik joateko, baina itxaron izan zuten amarekin egotea. Nahi zuten biak hartu, eta biak harrapatu zituzten. Helburua beraz, mina zan. Duela gutxi, jakin berri dut, komando Hitler deitzen zela, horrekin dena esana dago. Baina, salbu, Barrio Nuevo, Martin Villa, González bezalako demokratak edo eskertiarrak pagatzen zutela, ordaintzen zituztela, horrelako ultra eskuindeko komandoak gure aurka joateko. Eta hori nire ustez ideologiari buruz asko esaten du. Atentatuak gertatu zitzaienean, hil zutenean, ama hobeto bizitzen hasi zen. Batez ere, jatetxe aurrera atara zuen eta ondo zihoan, aitarekin bueltatu zalako 17 urte berantago Arrasatera, eta hori berarentzat zen zoragarria. Eta oroitzen naiz, nik dakidanez lehengo porrak hartu zituen. Hiru edo bost egun Nizara edo Monakora joan ziren egun batzuk pasatzera. Aurten 44 urte egin ditu ama hil zutenetik. Eta urte oso berezia izan da guretzat. Alde batetik eta azkenean onartu digutelako biktima ginela. Orduan ez Espainiak. Espainiak ez du ezer onartzen. Espainiak pagatu egin zuen, Espainiak gero indultatu egin ditu harrapatu zituztenak, baina Espainiak ez gaitu oraindikan biktima gisa onartu. Aldiz Euskal Herritik etorri da. Eta hori nire ustez oso garrantzitsua da. Bestalde, eta egun gutxitara, hori jakin eta egun gutxitara, jatetxea errezan. Eta jatetxea zan tokia nun biziginen amarekin, eta nun ama hil zuten. Orduan, amarekin 5 urte bakarri bizi izan ginen jatetxe horretan. Baina izan dira guretzat 5 urte zentralak. Egonda bizia amarekin eta bizia amagabe. Eta gero bazkenik omenaldi hau. Eta honekin behar bada, pentsatzen dut, ez dakit behar bada keinu badala, ja ziklo bat izten dela, eta behar bada ez dakit posible izango dan, parkatu ez, astu ere ez, baina behar bada oroitu amataz zan bezala eta ez bere diotzaz. Gaur egun nire ama baino 20 urte zaharragoa naiz. Eta nire adinekin orain ikusten dut ama eta esaten dut, jo, neskatila bat baizik etzan.
edo gutxienez emakume oso gaztea san. Eta badaukat alako sentimentu bat, ez zuela bizitzaz aprobetsatu. Momentu txar asko bizi izan zuen, eta pentsatzen dut, ba, onak behar bada inbestet zirela izan. Aurten, ni amama izanaz, eta hori da bizitzak egin didan oparirik behar bada ederrena, eta nire amak hori ez du ezautu. Aldiz nire amari, 7 biloa eder egin genizkion. 7. Eta aurten, 82 urterekin, birra mama ere izango zan. 3. bidean daukago. Eta hori ere, ez du ezautu. Orduen, hemen gauden hoi, anai arreboi, baina hemen gauden hoi, familian gauden hoi guztiei, kendu ziguten, ba, ama, amama, izeba, koñata, lagun bat, baina nik esan nahi dudana da, agurtzane arregiri, rosarito bat zurentzat, kendu zioten asan bizia. Eskerrik asko, Arrasate Musikaleko kidei, Belatxaoren bertsio eder honengatik, uste dut gainera zuen amak maite zuen kantuetako bat zela, eta batez ere eskerrik asko Izar. Zuen ama zena guri gogorazteagatik, bere historia gure gana ekartzeagatik, eta gurekin partegatu nahi izateagatik. Orain, udalaren izenian, Mario Barretxen alkateak hartuko dau hitza, eta udalean ordezkaritza politikoa duten 4 alderdiek adosturiko adierazpen instituzionala irakurriko dugu. Ugarritzen Andrea, mesedez. Herri agintari, ordezkariok, senide eta lagunok,
Arratsaldeon guztioi. Arrasateko udalak ekitaldi hau deitu du gaur, Agurtzane Arregil eta Mendia aitortzeko, bereziki eskartu nahi ditugu gaur gurekin zaudeten Agurtzanearen senideak. Jakin dakigu zuentzat ekitaldi hau prestatzea ez dela erraza izan. Jabetzen gara, oraindik oso bizirik dagoen mina ukitzen ari garela. Horregatik, mila esker bihotzez gaur hemen gurekin egoteagatik. Gaurko ekitaldiak zuentzat izan nahi du, orain arte izan ustu zuen aitortza egiteko. Eta horren maitatua zenuten Agurtzanearen memoria berreskuratzen laguntzeko. Gaur, azaroaren 10, izan da memoriaren eguna, baliatu nahi izan dugu egun hau Agurtzane Arregi motivazio politikoko indarkeriaren biktima bezala aitortzeko. Ekitaldi honekin, elkarlanetik eta akordiotik, landu beharreko memoriaren eta aitortzaren bideari jarraipena eman nahi izan diogu, 2016an abiatu genuen memoria eta elkarbizitzaren aldeko apustua. Orduan bezala, gaurkoan ere, udalean ordezkaritza dugun alderdi politiko guztiok bat egiten dugu horretan. Jabetzen gara, gure herritarrek pairatu dutenaren memoria berreskuratzea eta aitortzea ezinbesteko urratsa dela gure herriko bizikidetza berreraikitzeko. Gure herrian pairatutako indarkeriak, giza eskubideen urraketa larriak ekarri izanaz gain, oraindik oso bizirik dauden zauriak eragin ditu gure herritarrengan. Biktima guztiei dagozkie egia, justizia, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermea. Ekitaldi hau herritarrei irekia egin nahi izan dugu, pauso honen bitartez bizikidetza berreraikitzeko bideari elkarri ekin diezaiogun. Agurtzane Arregil eta Mendi Arrasatekoa izan arren, Urruñan bizi zen eta arropa denda batean egiten zuen lan. 38 urte zituen eta 13, 11 eta 9 urteko bi alabaren eta seme baten ama zen. Hain zuzen, zuen gurasoek, Juan Jose eta Agurtzanek, jatetxe bat zeukaten Donibane Lohizunen eta hainbat atentatu egin zizkieten bertan. Lapurdiko herri horretan, egin zuen senarremazteen aurkako atentatua, Triple A-ko Aliantza Apostolika Antikomunista, Batallón Adolf Hitler taldeak, 1968ko uztailaren 2. Atentatu horretan Agurtzane Arregi erail zuten, 17 tirok jo zuten, eta Juan Jose Etxabez zauritu. Egun hartan, 10 minutu inguru zeramatzan Juan Jose Etxabek, Juriberri kalean, Peugeot 604 autoaren barruan, irratea entzuten, emazteak lana noiz bukatu zain. Tripleako kideek baina, ez zuten tirorik bota autobarruan egon zirenean arte. Biak diren jomuga eta biei egin zieten tiro. 44 urte igaro dira, erailketa honetatik eta oraingoz familiak ez du ez egiarik, ez estatuaren aitortza ofizialik, ez indemnizaziorik, ez justiziarik izan. Tamalez, gaur egun oraindik, estatuaren ordezkariak izandakoak indarkeria ekintzak justifikatzen dihardute. Egia eta justiziaren bidea itxita aurkitu dituzue. Atentatuaren egiletza eta arduren inguru epaiketa ez da diligentziarik ez dira irekiak izan. Gertatutako aritzeko Ley de Secretos Oficiales legeak babesten dituen dokumentuak eskuratzea ezinbestikoa litzateke. Horren arabera, 2028 urtean, 50 urte beteko dira atentatua izan zenetik. Printzipioz, artxiboak irekitzeko epe legala gaindituko da, baina orain eztabaidatzen ari den lege berriak zer esaten duen ikusi beharko da. Joan den urtean, Agurtzaneren senideok, 12/2016 legearen baitan sorturiko balorazio komisiotik pasatzeko aukera izan zenuten eta 44 urte geroago, familiak Agurtzane Arregi biktima bezala onartzen duen Eusko Jaurlaritzaren ebazpena jaso dezue. Arrasateko udalak ere, uste zintzoa du bizikidetzaren eraikuntza memoria eta egian oinarritu behar dela. Bai giza eskubideen urraketei dagokienez, bai urte askotan jasandako sufrimendu anitzei dagokienez. Helburu horrekin, 2018 urtean txosten bat aurkeztu genuen, argituz elkarteak egindakoak, bertan jaso nahi izan genituen motivazio politikoko indarkeriak eragindako giza eskubideen urraketen biktima guztiak. Udalaren eskumenetan dagoena
kontutan harturik, gertatutakoa ikusarazi nahi izan genuen eta egiaren bidea jorratzeari ekin nahi izan genion. Gaur, Arrasateko udalak beste urrats bat eman nahi du, egia berreskuratzeko bide honetan, eta aitortu nahi du, Agurtzane Arregil eta Mendi motivazio politikoko indarkeriak eragindako urraketen biktima dela. Eta hortaz, biktima guztiei dagozkien eskubideak gertatutakoaren egia guztia izatea, justizia eta erakunden aitortza dagozkizuela, berretxe nahi dugu. Aipatutako txostena jasotzen duan bezala, egiletzagatik edo biktima zein den diskriminatu gabe, jasandako giza eskubideen urraketa larriak erreparatu eta pertsonen duintasuna zentroan jarri nahi du. Bidegabea izan da estatuaren eta eskuin muturreko taldeen indarkeria. Bidegabea urraketa hauek aitortzeko borondate esa. Familien aitortza eta memoria eskubideak urratzen baitizkie. Giza eskubideen urraketa guztiak bidegabekoak izan diren bezala. Bidegabea denboran luzatu delako eta luzatzen ari delako. Bidegabea batez ere eragindako giza kalte konponezina. Guk ere eta gehien batzuei entzunda eta udal ordezkari moduan konpromisoa adierazi nahi dizuegu gure eskumenen baitan egin dezakegun guztia egiteko. Balioan jarri nahi dugu familiak orain arte egindako bidea, biktima izaeraren aitortza ofiziala jasotzeko, egia ezagutu zein justizia eskatzeko. 44 urte luze pasatu dira, jada berandu bada ere, espero dugu beranduegi ez izatea, aitortza hau jasotzeko, eta dagokigu egin ez dena aitortzea. Gaur ekitaldi honekin aitortu nahi dugu 44 urteko udal aitortza instituzionalaren utxunea. Arrasateko udaleko indar politiko guztien arteko elkarlanak eta adostasunak egin dute posible ekitaldi hau. Gaur hemen, gure herriko biktima guztiak erreparatzeko, herriko bizikita bultzatzeko, eta berriro ere horrelakorik errepikatu ez dadin gure konpromisoa berresten dugu, gure esku dagoen guztia egiteko. Gaur, 44 urte igaro eta gero, Arrasateko udalak aitortza ekitaldi zintzo honen bitartez, espero dugu biktimen erreparazioari laguntzea, memoria kritikoa zein giza eskubideen ikuspegia zabaltzea eta gure herriko bizikidetzari ekarpena egitea. Hori dugu gaur beste behin jomuga eta jarraituko du izaten. Eta ekitaldia bukatzeko, Jon Sarasuak Arrasateko memoria liburuarentzat espreski egindako epilogoa irakurri nahi dizuegu. Entzuten duzu goizean, negar isil bat haizean. Ezker naiz eskuin aditu, bi belarri hartzen ditu. Odolak ies zainetik, lubaki biren gainetik. Mugagabean lausoa, oinazezko itsasoa. Bandoei egin gabe men, ote genezake omen, omen pairatu dutenei, gure bular estuei dei. Hartu nauzunean aintzat, brintzatu dira arkaitzak. Egiaren arragoa, beti da zabalagoa. Brintzatu bada arkaitza, hor erneko da zuaitza. Ba, ekitaldi xume eta sentikorra bukatu aurretik, udalaren izenean alderdi politikoen ordezkariek, Iñigo Arregi eskultore arrasatearraren eskultura bat eman nahi die familiari. Eskultura honen izena, oroimenaren indarra da, eta gaurko ekitaldia oso ondo irudikatzen duela, uste dugu. Ordezkariak, mesedez, familiako kideak ere bai, mesedez.